Kukai dantza eta Marcos Morau eta La Veronal konpainien arteko topaketa bat. Esango nuke artistikoki topaketa berezi bat dela. Mugimendu aldetik eta dantza esparruan mundu oso ezberdinetik gatozen bi konpainia eta bi bilbide garelako, baina era berean uste dut oso osagarria dela. Proiektu deitzen diogu Oskarari eta ez ikuskizun proiektu integral moduan landu dugulako, ez da. Exhibizioari dagokionez urtarrilaren 30ean estrenatuko da Oskara esan dezagun modu osoan, Victoria Eugenia Antzokian, eta hori bada esan dezagun proiektuaren ardatza. Baina badauka baita ere esate baterako abenduaren 17tik 20 bitartean Guggenheim Bilbao Museoan egunean 4 aldiz, 16 saio laburrei ordu laurdeneko saio laburtxoak egingo dira. Horrek nahi du esan, Guggenheim Bilbao bezalako espazio baterako edo espazio berezi batzutarako ere egokitzeko moduko proiektua badala. Era berean esan baita ere, proiektu pedagogiko bat izango duela bere baitan, hezkuntza arloan ikastetxeekin eta lan egiteko. Eta lan prozesuan zehar iragarriko dugun arren eta gehiago sakonduko dugun arren honetan, proiektu audiovisual bat ere izango du. Orduan, guretzako proiektu importante bada, neurri batean erantzuten dio Kukai dantzak azken urtetan daraman egitasmoetako bati, hau da nazioarteko koreografoekin elkarlanean aritu eta gure dantzaren gure ikuspegia, lan egiteko gure modu hori konpartitzeko beste ikuspegi batekin, kasu honetan Marcos bezalako pertsona garrantzitsu baten ikuspegitik. Eta, gile esan uste dut Kukairen baitan ere inflexio puntu bat izan daitekeela proiektu hau.